Egunon, Ontzileku Barri naiz, arraunlaria, eta etxean entrenatzeko montatu izan behar naiz. Klubetik ergometro bat utzi zidaten, hau. Eta bertan ematen ditut egunero 3 ordu. Badakit etxean normalean ez da egongo ergometrorik, orduan beste ideia batzuk bidaliko dizkizuet etxean egiten ahal izateko. Hasteko, abdominal batzuk egingo ditugu. Hasieran, abdominal normalak izan daitezke. Bestela ere, hankak gora eta edo albokoak ere izan daitezke. Hanka batekin eta gero bestearekin. Flexioare egin daitezke eta laguntza behar baldin bada belaunekin egin dezakegu edo ahal baldin baduzue hankak luze eta normalak egin. Jarraitzeko salto batzuk egin ditzakegu. Saltoak ere alboska izan daiteke eta botila jar dezakegu edo zerbait jar erdian bere gainetik salto egiteko eta ariketa horrela izango litzateke.